Igandeak inauteriak hemen ditugu berriz, eta igandeko kontzertua gutzako, Tolosar askontzako bezala da, Regoi kontzertua, da txupinazoa bezala, ez? Txupinazoa baino garrantzitsuagoa, nik uste. Pues el concierto para la banda es lo más bonito del año. Ez dauka zer ikusirik beste egitikusun emanaldikin. Tolosar batentzako, denok urte osoan itxoiten nahi gehan kontzertu bat. Pero para nosotros es algo grande. Eso y la Diana es tremendo, porque esta es el pueblo, Eta barrugarretik bertan parte hartze deunak asko sentitze deun kontzertua da. Txistulari banda urte guztian zehar, abuztuan izan ezik, igandero jotzen dugu Diana, goizeko 9 gutxitan, igandero eta urteko zenbait jaiegunetan, eta urte guztian zehar Diana horiek jotzen, ez da, noski inauteritako Diana bezain beste jende duten, baina horren ondoren igande jakin batzuetan kontzertuak daudenean, eta igande honetan bereziki ondoren kontzertuan sortzen den giro hori, bai da bultzada handi bat. Nik uste jendeak hor sentitzen duela inauteriak badatozela eta hor hasten diala, bai? Inauteri doinuak hasten dianean, jendea martxan jartzen da. Eta gaurko kontzertuan entzungo dian doinuak aipatzeko bizkat, inauteri giroko oso ezagunak dian pastelero eta baratzako pikuak aipatzakegu, edo hirugarren habanera edo habanera txistu bezala ezagutzen dana. Eta, adibidez, kontzertu hasten dugu, segurako goizarekin, alborada segurakin. Eta kasu hortan, aipatu nahiko genuke adibidez, Pako Gereñu, Tolosan hainbeste urtetan bizitako segurarra justu, alboradan, abesti horrein badu plegaria zati bat, eta alboradan nola plegaria hori abesten zuen Pakok, eta bere ingurukoak ere abesten jarri azten zituen, gutzako oso abesti berezia da, puntu horregatik ere. Beste abesti bat aurten joko deguna, Tapatzun izeneko abesti izango da, gure repertorioan berria. Eta, 2012 urtean Ander Letamendiak idatzi zuen. Gure bandako, txistulari bandako zuzendari izandako hainbeste urtetan Iñaki izandakoaren anaia, Ander. Eta, inauterietako Idiarena doinuan oinarritutako jolas antzeko abesti bat da. Eta abesti hori sartu nahi izan dugu, pixkat Anderri eskertza modun edo, txistulari bandarako moldatuta. Eta hoxe izango da bestietako bat. Eta gure kontzertuko beste abesti kutxunetako bat Lexiarena izaten da. Eta hau lehen aipatu dugu Iñaki Letamendia, pixkatatzera gojonda, Iñakiren aurretik Miguel Martínez de Lezea izan zen txistulari bandako zuzendaria. Eta haren omenez sortutako abesti bada, izen horti dator, Lexiarena, Lexiaren abestia, bezala. Eta Lexiaren abarena hori urtero jotzen dugu eta gutzako oso momentu berezi izaten da. Eta bukatzeko aurtengo kontzerturako sorpresa edo txiki bat prestatu dugu. Inauteritan herriak hainbeste kantatzen eta dantzatzen duen abestia, Baila Negra, moldatu digute Topi eta Txirrik. Eta, jendea kantan eta dantzan jartzea espero dugu. Eta kontzertua bukatzeko, Hiru da Matxo, txistularen artean oso ezaguna doinua. Eta, aurtengo hontan, bai abestia eta bai kontzertua ere, bazpare, dedikatu nahi diogu gure txistulari bandako parteide bati. Gure kalkuloak iten ibilik eta, susmoa daukau, Xabier Zelaia, Txirritak, inauteritako azken kontzertua izango dute duen. Eta, bazpare, abestia eta kontzertua behai dedikatuko digu. Oaindik luzeako dauke, bere telefonoa gordeko dugu eta tarteka igual kaso ingo dugu oaindik, Xirri, itoreko izpotzea, baina, bazpare, dedikauta gatzen da.
Técnicamente es un concierto súper normal, sano, lo que es la partitura, exacta. Tocar todas las piezas del Carnaval de Tolosa, bien tocadas, porque luego las charangas hay gente que desvirtúa un poco las canciones y bueno. Y en la calle se toca muy distinto. Baina urten esan diatenez, eta enteratu naizenez, bueno, Milan azkeneko urtea dela. Pues mucha emoción, la verdad es que me supone mucha emoción tocar el concierto de despedida de mi hermana. Netzako placer bat izango da egun eta momentu horiek Milakin konpartitzea. Me hace mucha ilusión, mucha. Nola definituko nun gorra, izaeraz gorra, burugorra, egoskorra. Se lanza a todo, sin miedo a nada, lucha, lo consigue. Esaten bezala, siempre te coge con los brazos abiertos. Es que lo da, vamos, si tiene 3, te da 4. Torbellino, potencia, Batzutan salsilta txamarra, baino, ez? eta gero azken finene bai dela bere ideiakin oso leiala dala. Biozonekoa eta borondatea handiko pertsona. Beti nola prest da hon dana iteko, bat dana abarkatu nahi hori, eta askotan esatio, lasai, poliki. Baina ezin du. La verdad es que es muy grande como hermana. Bueno, la pasión por la música en casa hemos tenido a la aita que ha sido muy de sociedad de Tolosa, ¿no? Ni moto bat nahi nun, eta moto bat nahi nun. Eta aitak esan ziten, bueno, moto erosiko izut, saxofoia ikasten bazo. Aunque él no ha tocado nunca, pero bueno, él siempre con la música para adelante y... Eta ni saxofoia ikasi nun, baina motoak gero nire dirukin erosi nun. Aitak etxiten erosi. Odeiertzeko taldekok aurten 40. urte hurrena ospatze du, urte guztien zehar hainbat ekitaldi ospatuko ditugu eta gaurkoan Tolosako bandarekin batea inauterietako abestiak abestuko ditugu. Azkenen Tolosarrok inauteriak oso barrutik eta oso ilusioa handiz bizitzen ditugu, batez ere inauterietako musika eta inauterietako kantak, eta beraz, kontzertu hontan parte hartzeak poza handia ematen digu, ilusioa handia. Bonak zituen bi banda, ikasleen banda eta heldun banda. Eta gu sartu ginen ikasleen banda. Gure garaien, nola adin txikiko ginen, bai bandara juteko baimena, municipala juten zen gure etxea, papertxo batekin, eta han, gure gurasok, sinatu egin beharko zituen, ados zeudela gu banda juteko. Baina nazi bandan ez zan instrumenton guain azten dien bezala. Zan, paperak pasatzen al saxofon primero nire kasun. Orduan zeuden primeroko bezala Carlos García Carraca eta Jose Luis Santín. Eta ni eta Maria Eugenia egon ginen las niñas, oso babestutak eta oso zaindutak, oso ondo. Zeateatzen ginen behaiekin eta juten ginen altaruztarra eta ardoak edatea, gure garaien. Gero esatezun, bueno, ja hasi instrumento ekartzen, eta ja saxofoiakin hasten zinen, eta ja topea zan, cuando segi malumbresea, trajeitea. Guztira, ni beti izatet 57, musikari bezala. Bandan izan geha urtetan kuadrilla bat. Bazkarik, bidaiak, kontzertuak. Entzai ondoren eta elkarrekin ateatzen ginen orduan poteatzea. Gazte-gazteetatik gazte zeanen, azkenean ama beti izateu famili bat bezala bilakatzen dela. Orduan Luis Mari izan gure irakaslea. Bai egia dela azken finen, disiplina bat eskatzen dizula. Nik uste dut, beak ere sartu zigula pixka bat, el compromiso de la banda. Nik uste dut hori barruan eramaten den zerbait dela. Kompromisoa, gaur egun kolektibo baten hola, ez dela horren beste ikusten, holako kompromisoa.
Orduan egia esan urte askot pasatzen duen jendeak bertan, egia kriston meritoa duke. Baina famili edo elkartasun eta kidetasun hori nik usten dut lagundu diola horren beste denboraz bertan egoten, ez? Mi hermana 365 días ha estado pensando en la banda. Da pertsona bat oso gutxitan kale egin dula ensaiota o konzertuta. Ni nerea sentitzen dut. Una mujer que ha luchado un montón y vale mucho. No ha habido día que no salga la música o la banda en nuestra casa. Bai, hoxe, nire bihotzeko parte bada. Eta banda uzten du, baina pintxanan jarraituko du. Ella también empezó casi como con la banda y también con gente muy mayor, con gente muy conocida del pueblo. Jose Mari Mendibil, Santi Balza, Antxon de Pedrokin. Hoxe, nire bigarren gurasok izan die beti eta ni gusto ibili naiz beti pintxanan. Pero luego, poco a poco, esa gente se ha ido retirando, ¿no? Y al final ella se quedó como la alma mater de la pintxana y todavía sigue, y bueno. Eta hori ez dut uste oso errez utziko duen zerbait danik. Txarangatan jarraituko bai edo bai. Pintxana, Kaiola eta San Esteban, etzako beste mundu bada. Oso ondo pasatzen dulako, izugarri disfrutatzen du, bai antolaketan, bai egunian bertan jotzen. Inoteriko piezak asko gustatzen zitelako. Azkenian musika maite balin badezu eta giroa polita balin bada. Gora joteriak? Egiten duzu eta oso gustua egiten duzu zerbait da. Nire txekok, nire amatan egizuna. Y luego, ¿sabes lo que pasa? Que yo, estos 47 años, los he vivido mucho con mi madre y con mi marido. Me cuidaban las niñas para que yo iría a la banda, entonces para mí. Eta nekin, beti, kontzertu dauket edo eaman, ekarri, ez dakiz zer, osea, beti. Bueno, aurten gure soziadeak, elkarteak, Sukalde elkarteak ospatze ditu bere 50 urte horrena. Eta bueno, bandak gonbidatu gintuen jotzea gure himnoa, eta bueno, hemen prest gaudezea behaiekin jotzeko. Guretzako da horre bat bandakin egitea. Gora Tolosa, gora Tolosako karnabalak, gora Sukalde, gora Tolosarrak. Bueno, gu daukagu urduritasuna, ze bandarekin abesten dugu gaur, eta karo, guretzako lehenengo aldia da, piezak ez daude goruantzako moldatuak, aguduak dira, baina nik uste hartuko dugula arnasa eta lortuko dugula ondo abestea.
eskarrik asko, lankide bezala, zuzendari bezala, eskarrik asko. Jarrai dezala orain arte bezala, ez aldatzeko. Eskerrik asko emandako guztiagatik, erakutsitako guztiagatik. Eta badakila, nahi duenean hemen gaudela. Que aunque digas que vas a dejar la banda el domingo, yo sé seguro que la banda va a estar siempre en tu corazón. Muixu handi bat, Mila, disfrutatu, guendikan txarangatan ikusiko gea. Eta muixu erraldoi bat.